Iman nuen izena mitzamenera euskeraz afikatzeko, batez ere hitz egiteko. Gutxo gora bera ulertzen dut, ondo, baino behar lez hori, soltura eta hori, ohitura. Klasean normalean proposatzen dute dugu edozein gaiak, oso desberdinak. Eta bakoitzak hitz egiten du bere irudia edo bere pensamentua. Txapelketa egitea batez ere interesgarria da beste jendea ezagutzeko eta euskaraz inguruko bizitzeko. Animatu zaitez mitzamenera joateko, zergatik euskaraz ondo bizitzeko komenigarria da.